Lehenengo hasten gara parentesia kentzen, hemen agertzen diren biderkaketak eginaz. 6, ken 3x, ken 12, ken 6x. Handiago, 6x, gehi 21, ken 8x, ken 20. Lehenengo atalian geratzen da, minus 9x, ken 6. Handiago, minus 2x, gehi 1. Orain, erabaki leike, ero ekizak lehenengo atalian ustea, edo bigarren atalean. Erabietan azken emaitza bardina izan behar dau. Egingo erabietara. Minus 9x, gehi 2x lehenengo atalian ipinita, bigarren atalian geratzen da 6 gehi 1. Eta modu honetan geratzen da minus 7x, handiago 7 baino. Egiten badugu alderantziz, zenbakiak lehenengo atalian ipinita, geratzen da minus 6 ken 1, handiago minus 2x gehi 9x. Beraz, minus 7, handiago 7x. Ikusten duzu. Lehenengo kasuan, ekizak biderkatzen daukon zenbakia, zenbaki negatibo bat da. Baina, kasu honetan, bigarren kasuan, biderkatzen daukon zenbakia, ekizak positibo da. Hemen, bigarren kasuarekin egingo lehenengo, errezago da, eta ez du zalantzarik sortuko, zati 7 eginez atalbiak, geratzen da x, eta hemen minus 1. Hau da, x, eskuin aldetik irakurtzen badugu, x minus 1 baino txikiago. Hau da, soluzioa minus infinitutik minus 1era. Baina, nola jokatu ekizak daukon biderkagaia negatibo danean. Pentsa ezazu, zentzua desberdintzarena aldatu egingo dala. Zatitzen dugunean minus 7rekin, x isolatzeko, lehen handiago zana, orain txikiago bihurtzen da. Orduan, geratzen da x lehenengo atalian eta minus 1 bigarren atalian. Hau da, lehen lortu dugun emaitza bera, minus infinitutik minus 1era. Laburtzeko, nola jokatu behar duzu olako inekuazioen aurrian? Nire gomendioa da beti egitea ekizak koefiziente positibo eukiko duten aldera pasa. Bigarren kasu honetan egin dugun moduan. Kasu honetan ez duzu zalantzarik eukiko. Baina lehenengo kasu honetan egin dugu alderantziz. Ekiza utzi dugu lehenengo atalian eta orduan koefiziente negatibo batekin geratu da. Koefiziente negatibo hori ezabatzeko inekuazio osoa zatitzen dugu zenbaki negatibo horrekin. Beraz, desberdintzaren norantza erabat aldatzen da. Lehen handiago zana, orain txikiago bihurtzen da. Hori da kontuan hartu behar duzuna. Baina emaitza ikusten duzu kasu bietan bardina dela.